Kaixo familia, ongi etorri eta espero denak oso zuntzu egotea. Opor buelta hau, amaitutako lekuan usten dugu, konfinamentuak hemen jarraitzen dau, informazio gehigarririk ez dago, orduan ikastolak opor buelta hau hasiko dau, utzitako leku berean eta lan egiteko modu bardinean, bai? Hau da, modu telematiko batean. Ikastola bezabalik egongo da, ordutegi konkretu baten telefono bidez, 9:00 ordu biterako atentzio batekin, eta gero bestetik ikasleen jardunak jarraituko da utzitako antolaketa berdinarekin. Ikastolak jaso dago galdotegiaren bitartez familien ekarpenak, batzuk aktibo jarriko dira berehala, eta gero beste batzuk martxan jarriko ditugu, beti be irakasleen kriterioen arabera eta egingarriak diren neurriaren baitan. Nire partetik ongi etorri honekin batera, eskatzen dutzuetena da, udaberri honek, azken txanpa honek eskatzen da ben, azkenengoko esfortzu bat, orain arte egin bezala, eta ikasturte amaiera ere, borobiltzeko aukera behintzat eskaini eta lan egitea. Eskerrik asko denoi, eta osasuna zainu.